Aurtengo udaran deskubritu duten beste zerbait biniluak izan dira. Etxen tokata bat jarri deulago. Eta asko entzun duten vinilotako bat izan da hau. Txinaurriak, Mikel Laboan kantuak indako rekopilatorio bada, bide huts etxiak edo seiuak iteuna. Eta asko gustatu zait, batez ere Willis Drummondek iteun bersiotako bat. Bertan Anari, Berritxarrak, Xabier Montoya, Zura, talde pila bat. Eta betitik ezagutza ditugun Mikel Laboan abestiai beste kutsu bat emate joen artistak. Eta hori nire beste gomendio.